esaten dugu bezala, ikusten duzue zein dan aurtengo programa. Gogoratuko duzue, iaz utzi pendula Oabakoaren 25 urteurren azalata antolatu genitu forumeko ekitaldiak. Eta aurten, jakin duzunez, 1974an argitaratu zen Harri eta Herri, maiatzean, beraz, iruditu zaigu oso bata esanguratsua eta merezizuala aprobetxatzea gure ekitaldiak horren inguruan antolatzeko. Beraz, datorren urteko ekainean egiten dugun irakurketa izango da Harri eta Herri, eta forumeko ekitaldiak ere, esan bezala, horren inguruan antolatuko ditugu, baina saiatuko gara aldanik eta anitzena edo baliatuena egiten. Horrengo programa honetan ikusten duzuen bezala, ez daude musikariak, islariak, eta denetik sartzen saiatu gara. Gaurko gomendatuak, Amaia Laza eta Itziar Plaka. Saiatu gara, biak ere ez zitezen literarioak izan, orduan bata literaturaren arlokoa eta bestea hizkuntza lanitzako gaia lantzeko. Amaia Lazaren gainean zehozer aurkezpen bat egiteko edo zehozer esateko, uste dut dauden hitzik egokienak Koldo Izagirrek idatzi ditula poesia kaieran, hemen aprobetxatu ditugu lerro batzuko jartzeko, baina irakurriko dituzuet, zer esaten duen Koldo Izagirrek, bakante txiki batean, poesia kaieraren sarreran Amaia Lazari buruz hitz egiten duen. Eta esaten duen. Amaia Laza heldu zen arte, emakumeak ez zeukan leku propiorik gure literatura. Gure poesia modernoan, emakumea aberriaren motiboetarik bat baino etzen izan, eta familiaren euskarri eta kristautasunaren eredu. Ez da harritzekoa beraz, Amaia Lazak AEIOU berri bat asmatu nahi izana, bere lehen poema liburuan dioen bezala. Ezer ez zion balio ordu artean egindakotik, dena zeukan zerotik eraiki beharra, eta zentzu horretan Amaia Lazaren poesia fundazionala da. Gerora garatu den emakumezkoen literatura baten aldarria. Laudorio faltsu guztien dekoratua zuntzitzeko behar zen aurreneko mailuka da. Bera da gure literaturaren lehen emakumea. Berak dakarrelako lehenengoz emakumea gure letretara. Hori dio Koldo Izagirrek eta nik dut gauza hoberik asmatuko Amaia Lazari buruz hitz egin. Eta Itziar Plakaren gainean, bera hizkuntza laritzatik dator, Euskal Herriko Unibertsitateko hizkuntzalaritza eta Euskal Ikerketa Saileko katedraduna da, elebitasunaren ikertzailea, eta interneten begiratu ezkero berak nolako lanak egin dituen eta bere ibilbide profesionala zentzen, izugarria da, agertzen diren izenak bakarrik dira sustatzeko modukoak, ez? Baina ni egonez begiratzen bideo bat, oso polita, erderaz, La vida secreta de las palabras, berakin egon naiz komentatzen, nola oso gustura egin zuen itzaldiak, La vida secreta de las palabras. Hau da, ez dakit itzaldia zertaz izango den, baina uste dut elebitasuna eta bi hizkuntzak buruan nola kokatzen diren, bata bestearekin ze harreman duen, ze okupatzen duen batek, ze okupatzen duen bestiak, uste dut hortik. Lehenengo hitz egingo du Amaia Lazak, eta gero teknologia berriekin hitzean. Arratsalde on den hori, eta eskerrik asko etortzeagatik.
Bueno, nik esan nahi nuen, niretzat aukera paregabea izan dela, hemen Bilbon egiten ari diren ekintzetan parte hartzea, Arestiren omenez. Lehenik, Arestiren lekua liburuan parte hartu dut, eta orain bere Harri eta Herri 50. urteurrenean. Nik bihotzez eskertzen baitiot, idazle ofizioaren astapenetan ni arduenean eskaini zidan hizkuntza berritzaile baten giltza, eta hainbeste animo emateagatik. Bera oso eskuzabala zan, ez zeukan poeta askok edo artista asko daukagun egoa, eta segituan idazlen berriren bat ikusten balin bazu hasten zen idazten, animatzen, mezuak bialtzen eta horrela. Zendu zenean, 75. urtean da handi pixkatea argitaratu genuen liburu bat, Agiriak izenekoa, eta liburu hori idazle eta euskal artistek osatua dago. Orduan, oindala 35 urte edo gutxi gora bera, nik poema bat idatzi nuen Arestiri buruz, Aresti zendu eta gero, eta orain nire omenalditxoa egin nahi diot bere hirian, Bilbon, eta horrena poema hau irakurriko dut berari eskainitakoa. Hitz nahastuak. Nire 8 deiturak ez dira euskaldunak, nire euskera ez da garbia, nire hitzak ez dira txukunak, nire sinismenak ez dira eurenak, hala ere Euskal Herria sortzen ari gara. Nik hasiera eman nion, zuk bukaera eman zenio zerbaiti. Zulo zuri luze bat, auto biribil beltz bat, haiek ez dute gure hitza ulertu. Behin eta berriro, lur galduaren bila mugitzen gara. Itsasoko ur sakonetatik, arrain handi bat irten da. Arrainarekin kaioaren abiara noa. Jan egunero jaten dut, edan beti. Arnasa egunero ukatzen didate. Inork ez du itsasoaren ondoa jo, ez eta poetaren fantasia ito. Baina ez dugu poemarik, ez dugu fantasiarik. Poetaren fantasia zapaldu, poetaren fantasia bestu dute. Kaioaren abira heldu naiz. Ez naiz gehiago hemendik mugituko. Amets horretan murgilduko naiz. Inork ez du Anbotoko Damiaren fantasia indartsua isilduko. Damiaren egada luzeak, Zaforen begirada larritua lasaituko du. Zu, hasiera eman zenion zerbaiti, nik bukaera eman diot. Bueno, hori nire omenalditxoa. Orain jarraitu dezagun, kokatu gaitezen ja bere bizitzan, Bueno, Aresti 1930an jaio zen, hau da, Errepublika garaian. Handik 3 urtera, gerra zibila odoltzura suertatu zen, eta gerra bukatu zenean Aresti eskolara joaten hasi zen. Eta han sartu zen, inoiz aterako ezen, gehiago aterako ezen, hitzen eta zenbakien munduan. Bilbon, Euskal Herriko beste leku askotan bezala, oso egora latzean zegoen, gozea, sufrimendua, eta Arestiri asko gustatzen zeion irakurtzea, baina beak hauez irakurtzen ari zenean, aitak moztu egiten zion argia, egoera hain zaila zelako. Gerora, momentu ilun askotan, pertsonak aurkitzen dugun bezala, Arestik ere bere argitsua aurkitu zuen, eta hori izan zen liburutegi bat, Marqués del Puerto izenekoa, eta han bere irakurtzeko azetasun hori pixkat lasaitzen aritzen zen. Zelaietak
poeta honen biografian zera kontatu digu. Gabriel haurtzaroan lotxatia eta izukoia, beldurtia zela. Ez omen zen kuadrilan ibiltzen, eta burlarik edo egiten bazioten, baztertxoren batera joaten zen eta negar egiten omen zuen. 12 urtekin hasi zen euskera ikasten. Eta 12 urtekin ere, 19 urte bitartean ikasizun profesor merkantil izeneko garai batean zegoen karrera hori. Gero berak txandatu inbeharko zituen poesia eta merkataritzako lanak. Behin baino gehiagotan adierazi zigun zein zaila egiten zitzaion bi gauza horiek uztartzea. Eta bere poesia baino hobeto inorkez kezka hau adierazteko. Kontadore eta poeta, dio Arestik. Euskal Eskolan ez baitzidaten lizentziarikan eman. Euskal Eskola debekatuan hartu nuen behar zena. Honela, lizentziatuaren gradoa alkantzaturik, etxera alaben ogia manera prestu batean ekarnezan. Baina alferrik izan da nire alegina. Munduak ez baitu poetarikan nahi, eta kontadurian barrena sarturik, bertara bortxaturik, ez dut izan nahi kontadore eta poeta, batera. Eta karamelo mendian, zu handi batean, nire lizentziak, nire botereak erretzen ditut. Gizon libre bat izatea ez badidate permititu. Izan adin behintzat animali zoriontsu bat. Bere bizitza osoa, gerra odoltzuaren ondoren, Frankoren diktadurapean bizituko du, gerra kondamena, miseria, gozea, erbesteratuak eta espetxeratuak besterik ez zituen ekarri. Gure jende askok iparraldean aurkitu zuten laguntza eta aterpea. Diktadurak, denok dakizuen bezala, askatasun mota guztiak zapaldu zituen, eta bereziki adierazpen politikoak zein kulturalak isilarazi zituen. Erregimenak ematen zuen informazioa bakarrikan geneukagun, eta beldurraren bidez gaztelania sartu ziguten eskoletan eta kaletan. Baina eskolaietan ikasten zen gauza bakarra erregimenaren propaganda zen. Batzuetan gainera ikasten genuen gerra zibilaren errudunak euskaldunak ginela, altxa inginelako kolpearen kontra. Euskal kulturaren arrastorik ez zegoen, eta nik beti esan dut oso pozik nagoela García Lorca ezagutzeaz eta Miguel Hernández, baina basakeri ikaragarria iruditzen zait hainbeste urte eskolan pasa eta gero ez ezagutzea Lauaxeta bat, Lauaxeta etortzen zait burura, edo euskal poetak ez ezagutzea. Poema honetan, berak adierazten digu, Lur Usteldua izeneko poeman nola zen gure herriko egoera. Poema osoa ez dago jarrita, luzeak direlako batzuek eta horregatik laburtu egin ditut. Lur usteldua. Ipuin simple eta laburru bat esanen dizuet. Zuei, Erromako apezpikuari, Canterburyko dekano gorriari, Indiako jauregi batean bizi den Tibeteko lama urrikariari, lehengo egunean matximentan ikusi nuen sargentari, sorterriaren ongilearen gorpuz usteldu gabeari, Jasirikako presidentearen kalbo zabalari, orori, bai, orori, ipui triste bat, langileen izerdiarekin, Andre pobreen erditzetako odolarekin, askoren gozearekin eta gehiagoren egarriarekin
moldaturikako ipui simple eta triste bat. Honela, konpreni zen esaten, nola nire herria bizi den. Bueno, urteak pasa ziren eta gure historiagileak, euskaldunak, berpizkundea deitzen dien denbora bat etorri zen. Hori kalkulatzen dute 1957tik aurrera. Momentu horretan, astekariak eta egunkariak eta revista asko, argitaratzen hasi ziren. Lehen aipatu dugu baino, berriro Frankoren diktadura anker luzeura bere unerik indartsuenean zegoen garai horretan. Euskal kultura ikuspuntutik begiratuta, hau basamortu idor bada. Eta Euskal Herrian ez zegoen ez unibertsitate publikorik, ez euskerako eskolarik, eta denok kastelaniaz ikasten genuen, eta behartuta ginen ikastera. Erozein ekintza kultural, dela kantaldi bat, eta zinema o poemak, zentsurarik gogorrenaren agindupean sortzen genituen. Gerra zibilaren porrotak gure herria eta hizkuntza kinka larrienean ipini zuen. Aresti, garaiontako semea denez, edozein pertsona bezala, garaiko pertsona da, baina ez ditu onartzen gauzak diran bezala, eta errebelatu egiten da. Beti tradizio literariotik abiatuta, errebelatzen da, eta ez ditu gauzak dauden modura onartzen. Eta begiraz esaten digun bertso hauetan. Begira nola korrentearen kontra hierre eginagatik itzali zen nire bizitza dena, ondasunak sakabana. Beste bertso hauetan ere aholkatzen du. Etorkizunaren aurrean zaudete Xabier eta Nerea. Marearen kontra hierre eginen duzu beti. Erreka zaratatzu eta ur lorigabekoak. Bizitzen ari den berritzailea izan zenez, eta momentuan berriak diren gauza guztiak onartzen ez direnez, beak sufritu edo borrokatu egin behar izan zuen. Eta poema zati honetan hau esaten digu. Zergaitik metitu ote naiz halako enplegu txar batean? Zergaitik sartu ote nituen sudurrak hainkiraz txarreko zeregin honetan? Baina zergaitik ez nintzen ni ederki bizi Bilboko hirian, gaztelaniaz, hispanidadean? Baina ez, nire leinuaren ezaugarria da. Gero, euskararen batasunaren beharra etorri zen, baina esan behar da, momentu horretan euskaltzaindia nahiko isila edo hila zegoela. Euskaldungoaren historiaren konstante ezaugarrienetako bat, euskaldun multzoak mendearen zehar pairatu berri izaten duten politika eta kultur marginazioa da. Euskaldun bezala, botere eta kultur zentroetatikan bazterturik aurkitu da beti. Kultura zeritzoten mundura heltzeak deuseskalduntzen zekarren. Hilo berean, bizimodu eta harreman mota hiritarrek gertatuz doazen eran erdera suposatzen dute. Hitz batez, euskera arrantzale eta nekazarien hitza zen, askotan esaten genuen, sukaldeko hizkuntza. Zirkulo itxionetatik atera behar zen. Hizkuntza, euskera, hizkuntza basati eta eslandu bat izaten jarrai ez ezan. Egoera hori haustarren
emeki jende bat lana egintzun. 1957an Lenik Krubijek astindu bat ematen dio Euskaltzaindiari, geldirik zegoelako. Gero, 10 urte beranduago, Aresti Euskaltzain egin zuten. Eta gauzak, hasi zen euskararen batasunaren beharrari buruz hitz egiten, eta Euskaltzaindiari behartzen nolabait beak hartu zezan lan hori. Orduan, Euskaltzaindiak aukeratu zuen Koldo Mitxelena eta bere gidaripean jarri ziren guztiak. Horrek ez du esan nahi, besteak Arestik bezala iritsiak zituzten, ematen zituzten. Baina Koldo Mitxelenak Aresti asko errespetatzen zuen. Naiztapeak ikamikak ere izan zituen normala dan bezala. Euskal Batasunak beharrean izugarrizko polioia armatu zen. Ni naiz lekuko eta batez ere H bereinkatuaren inguruan. H iz komunista, H ez dakizer, eta askotan esplikatzen ziguten Koldo Mitxelena beak. Gure tradizio literarioa zarra, 15-16 mendekoa, lapurtarra zen, hau da beste alderdikoa. Eta lapurtarra zenez H-a zegoen, eta H-a onartu beharra zegoen. Eta hori askotan esan zuten, eta, hauek bai Mitxelena eta bai Arestik gauza behin eta berriro esan darren kontra eta benga eta benga. Hola ibilizien. Egintzen aurrena kongresu bat Baionan, eta 1978an beste bat Arantzazu egin zuten kongreso bat. Haren emaitzak Arestik argitaratu zituen Batasunaren kutxa. Eta garaiatan, idazten hasi ginen arau horiek jarraitzen, sinatzen eta onartzen. Eta oso zaila zen momentu hartan, euskaraz idaztea ze erre jartzen genuen, erre bikoitzara esateko jartzen genuen tilde bat, gero apostrofea, folio izugarria zen. Agian orain, Euskaltzaindiak arau gehiegi ematen dizkigu, baina, ez izateare oso txarra da. Kontatzen dio momentu batean Manuel María, galiziar poetari esaten dio, esto es un cementerio, todos están muertos. Eta gero esaten du momentu batean, vosotros tenéis más fácil, porque hablaba de los pronombres personales. Vosotros tendréis 7 o 6, nosotros tenemos 500. Guk hori konsideratzen genuen aberastasuna zela. Eta berak argi eta garbi esatzen guten hori ahulezia zela. Ahuldadea zela. Eta horrela, burruka askoren ondoren, poliki-poliki hasi ginen batua onartzen. Baina begira nola ikusten zuen batuaren lan hori Arestik. Oianetik arranoa, euskera oian bata, eta zuek, ene maiteak, oiandunak, bertako hegaztinak zarete, soso egalaria, enara alaia, txori errezinula, kuku maltzurra, kakatua ferdea. Oso mundu zaratatzu eta nekatu bat, adarrik adar zabiltzana, arbolatik arbolara egaldatzen duzuna, lizar zuhurra, aritz argia, pagok ebentzua, noiz arte ez diozue herriari oiana ikusten utziko, ni berriz, arrano zar hau ere, noizean behin, oianetik barrena noa. Ai, nik, arrano zarronek, neure asturua onartu behar dut, eta horregatik, ene beldur baitzarete. Oianean ez dut neure kafia egiten, urrutia nago, neure umekin, mendigoran, arroka artean,
oianari bere egiazko tamaina hartzearren. Ni, arrano hau, neure herritik deserriatua, oiana eta zuaitzak ezagutzen ditudan hegaztina bakoitza. Beste poema bat ere, euskararen inguruan asko idatzi zituen, baina nik aukeratu dut hitza eta bosa. Aire libreak, karizia emandako adarrak, lur gatibuak, zilatu eta lotutako sustraiak, herriaren antza hartutako enborra, i arbola katibatu intzan. Lur gatibuaz, libra adi, aire librera, eta arrezak abandotik ligira, elkanotik urtera, euskeraren hitz oparoa. Bat ere bortxa, apurtu behar ez duen, bos bakar hau. Eta euskeraren inguruan ere, Tolstoi izeneko poema labur hau utzi zigun. Kristo zalea naiz, behar gerra ekartzera etorri baitzen, eta bakeak euskerari kalte egiten baitio. Orain, euskal kulturaren egoera pixkat aztertu nahirik, beti aipatuz errepresio garaia zela, zentralizazio garaia, demokrazi eza, hala ere euskal kultura eta hizkuntzaren defentsarekin zer ikusia zuten jarduerak edozein zirela ere susmagarriak ziren. Errepresio handia pairatu zuen Euskal Herriak, pairatzen ari da ere bai. Eta esan behar dela politikoki denok Frankoren aurka geunden. Baina kultura aldetik gure ikamikak sortzen hasi ziren. Batez ere, adin batetik aurrea, zijoaztenak, ez dakiba, 30, 40 edo horrela. Euskaldun pededun asotitzak ongi erantzuten dio gizarteari. Eliza Katolikoak apaizak indarra handia zuten euskal kulturaren alorrean. Heroik importantenak apaizak ziren. Resurrección María de Azcue, Txomin Agirre, Aita Donostia, Jose Miguel Barandiaran, Manuel Lekuona. Euskal gizartea oso itxita zegoen. Eta ez zen pres beste lurraldetan edo gure lurraldean sortzen ziarduen berrikuntzak onartzeko pres. Haue berak, euskaldunak eta euskaltzalek izanik, batuari gerra o borroka fuerte eman zioten. Idazlego ofiziala eta sortzen ziarduen idazlegoen arteko bereizkuntzarik handiena zan, gure idazle ofizialak ez zituztela onartzen kanpoan gertatzen ziren poeteren edo kultur mugimendua ez zuten onartzen. Eta aldiz gazteak ez bakarrik onartzen genituen, baizik eta askotan gure lanen iturri bihurtzen ziren. Nik hemen ekarri nahi ditut adierazteko zein latza izan zen momentura kulturaldetikan bi poeta ofizialen adibideak. Bata daukagu Jokin Zaitegi batean. Eta honek Baudelaire, frantziar poeta handiari buruz esaten duena. Soinez sendo, lirain eta ederra. Adimenez argia eta bizia zan, baina beraren bihotza gaztetandik lera gaizto, zantar eta itxusiz ehundutako sareak lotu zuen. Arraskero, pertsaren ipurdia baino beltzagoa zuen gogoa. Ezkarra frantzizak ez dutela hau ulertzen. Gaitz lorak deritzon olerki idatziaren egilea da, jarraitzen du Zaitegik. Lore txorta hori zala eta olerkaritzat goretzi zuten.
lizunkeri estenak ematen dizkion izugarrizko sastadak gordinegi ageri dira horren olerkietan. Zati-zati, ebain eginda ere, ez luke ordainduko bere olerkiz sortuzun izurrite likitza. Gero, 1950 urtean, Erkiagak Jean-Paul Sartreren Ardigalduak izeneko poema txundigarri bat idazten du. Eta hemen 3 estrofa aukeratu ditut. Nortzuk ditugu gero izate zaleok, aroko epikuron txarriak berrirok, Prantziatik datorkiguz Euskal Herriraino, barreneratzen kiratz begientzat laino. Ai gizaizo handiok, ardigabetuok, ilunez eta ustelez, esalduzue eginok. Orduan, Aresti sartzen danean euskal kulturaren mundura, dena astintzen du, dena berritzen du, eta ez ditu bakarrikan poeta bekon hartzen. Beak galiziar poetekin harreman handia zeukan, Castelao, Celso Emilio Ferreiro, Manuel Mariarekin, ezagutzen zitun eta harremana eukizun batez ere Manuel Mariarekin. Kastelaniaz idazten zuen hemengo poeten laguna zen. Eta maiz, bere poemen sarreran, T.S. Eliot edo Jean-Paul Sartreren zitak edo esaerak aipatzen zituen. Kultur ofizialeko gizonek ziotena alde batera utzirik, ideia berritzaileen bila jartzen da. Hemen dugu Walt Whitman, estatu batuar, 19. gizaldeko estatu batuar poetari buruz esaten diguna. Eskaintzen dio poema bat eta Erregeko urrea izenekoa. Walt Whitman bizardun badoa kantari, patriarka berri bat dirudi tahari, ekarri dizkiote loreak ugari, ohore eman dezaion udaberriari, goiko mendiari eta ibaiari, emakumeari eta gizonari, baina oroz gainetik bere buruari. Eta azkenengo atal bezala, aipatu, 1900 nik izendatzen dut euskal jendeki, euskal sozietate korapilotzua. 1960 urte ondokoetan Euskal Herrian bigarren industrializazioa ematen da. Eta batez ere penintsula egotik etorritzen jende asko lanera. Aresti oso sensiblea zen, hauen bizitza ondo ikusten, ondo ezagutzen baizuen, eta guztiz sensibilizatuta zegoen hauen sufrimenduarekin. Baina garai haietan sortu zen abertzaletasuna eta sozialismoaren arteko borruka bat bezala ematen zuen, edo abertzala zinean edo sozialista zinean. Eta hor, eztabaida pilo bat eta susmotxar pilo bat egon ziren. Baita ere, nazionalista sana esaten zuanak ere, uraren nahiko gaizki ikusia zegoen. Bazirudin, ezkertiar espainolak ez zirela nazionalistak. Eta Euskal Abertzale izatea, bazirudin burges izatea dela. Zorionez, hori gainditu dugu, baina Arestik ez zuen hori ikusi. Dena den, nahi gauza deigarrien bat egin zaidana izan da, beraz hiltzeko zegoen momentuan Jon Juaristi hurbildu zen beraren gana, esaten du lagunak ziren, ez zeudela ados, baina esaten du Arestiri buruz, berak beti zuen esperantza herri honetan, Euskal Herrian alegia. Orduan, konfrontazio horretan, abertzale, sozialismo, ez dakiz zer horretan,
Aresti zurrunbilo hortan egon zan tartean. Eta poema hau egin zigun. Kristo, ni eta gizonak. Kristok esan zidan, baldin zaflada bat ematen bazidaten mazela batean, bestea eskaintzeko. Baina ni, Kristo baino askoz ez tontoagoa izan behar dut. Edo gaurko gizonek ordukoak baino askozaz listoagoak. Espaititate denborarik ematen, eta zaflada guztiak hartzen ditut belarrondo batean. Nire partea bukatzeko eta adierazteko, poema ikaragarri gustatzen zait, Pater Noster izenekoa, iruditzen zait berak erakusten duela, laino guztien azpitik eta sasi guztien gainetik zegoen gizona zela. Pater Noster. Eguneroko goizeko zazpiretan nere bizarra kentzeko burges aulesiak bentzuten nauen bitartean, Pater Noster bat errezatu behar dut. Indotxinako arroz hortu artean, edo Karibe uarteetako kanabera artean, Amerikako soldado baztertek hiltzen dituen aur eta andre ernaturen gandik. Eguneroko goizaldeko 11etan, kontadurian geldiune bat harturik, nire zigarro kanarioa piztutzen dudan bitartean, Pater Noster bat errezatu behar dut. Negroaren eskubiden alde zebiltzalarik, Kukus Klanekoak justiziatu dituen blanko prestuengatik. Eguneroko arratsaldeko ordu bietan, nire kafesnea hartzen dudan bitartean, Pater Noster bat errezatu behar dut. Berlineko muraila iragatean hiltzen diren pederasta eta lapur eta erale eta nazi guztiengatik. Eguneroko arratzeko 9etan, larraskiturik errekalde berrira aldapa bera jasten dudan bitartean, Pater Noster bat errezatu behar dut. Txonbe madarikatuak heriotzea ematen dien balug bengatik. Eguneroko gauerdiko 12etan, telebista bertan uzten dudan bitartean, Pater Noster bat errezatu behar dut. Espainiako gerran hil ziren poetengatik. Hainbeste bidegabeak, hainbeste injustiziak, hainbeste okerbidek, Kristoren gana eramaten ninduke. Kristo orain 2000 urte ez balitz hil. Nik tente hitz egingo dut, entzuten zait, ondo? Baiko zen hitz egiten dut. Bueno, hau pizten dan bitartean, bai, argia pizka bat ez dugu, bai, pizka bat bajatik. Bueno, honek denbora behar dago pizteko, tenango izu pizka bat, zer kontatzera natorren, lehenengo eskerrak, bonditea batik. Eta gero esan behar dut, itxuraz, alkarrekin honbezoazen arren, ni pozarren hemen poeten artean hitz egiteko aukera etxitzearekin. Benetan sinisten dodalako, ikerketak eta zientziak eta poesiak eta arteak badutela asko aman komunean, horien artean bat, eta da, ezagutzari buruz dira lanak. Ezagutza moduz berdinak, baina ezagutzari buruz. Orduan, gaur, gehiazkin, nire hitzaldi hau, ez da zuzenean aresti buruz. Orduan, ez dizut irizurra egin nahi da, Pedro hori esan ior, argi utzen nahi dut zegin buruz egitera natorren. Iruditzen zait, arestik aitzaki ona ematen digula, kontatzeko, zipristin batzuen institut kontako, hauek gauza hauek sakonean kontatzeak beste foro bat eskatzen du, beraz, nire izaldia zipristintxo batzuen ez dira, eta kontuan izanik, pentsatzen dut, nire entzuleen artean izango zaretela Euskaldun berri zaretena, eta Euskaldun berri izan zeinez Euskara irakasten duzuena, beraz, helduei Euskara irakasten diezuen baten batzuk egongo zaretela, eta bestela jakin mina dutena. Ezin ditut gauz asko kontatu, aukeratu ditut zitzistintxo batzuk zeri buruz.
hizkuntza bi buruan izatea dakartzan zenbait gauzari buruz hitz egitera nator. Pixka bat hemengo gauzei buruz, baina ikusiko duzue nazioarteko gauzak eta lebiduna joroa. Eta zergatik egin nahi dut hau hitzaldi luzeago bat, pixka bat ezberdina, baina gai berari buruz eman nuen Gabriel Aresti euskaltegian baita ere. Eta hitzaldi hori eman nahi nuen, nik neuk uste dudalako euskarak oraindik bizirik badira euskaldun berriei esker dela. Euskaldun berriengatik ez balitz, eta benetan sinesten dut euskara izango litzateke orain museoetan edo lau edo bi hiztun, baina ja historian dagoen hizkuntza bat. Eta hori horrela izan da, ikusi izan dut inoiz egunkarietan euskaldun berri hitza desagertu beharko litzateke. Niretzako ez da hitz baztergarri bat, eta nik ez nuke sekula baztertuko, are kontra. Nik euskaldun berriei rotonda batean, nola gauza zatarrak ikusten dituzten, estatua eder bat ipiniko nieke, eta jai egun bat emango nieke, estatuto baino gehiago euskaldun berriei, eta euskaldun berriei irakasten bidetu nahi. Baina Arestiren figura hartuta, bereziki egin nahi dut hori, eta Maiak ondo azaldu digu, Aresti ez da bakarrik euskaldun berri heroiko da, nire ustez. Baina baita ere euskara batuaren bultzatzaile nagusietako bat. Eta bigarren gauzat esango dizuet, nire ustez, euskara batua egin izan espagmendu, ez gondekien da. Eta bere garaian eskandalo bat zen euskara batua proposatzea. Eta David Crystal izeneko hizkuntzalari ingles oso ezagun bat bada, hizkuntza gutxituen gainean askolan egin duena. Eta hitzaldi bat eman zuen Bilbon, horri buruz, urte batzuk, eta buruan gelditu zitzaidan, aipatu zuen gauza bat. Munduan dauden hizkuntza txikiak, eta hizkuntza txikiak bakarrik hizkuntza txikiak, hiztun kopuru txikiak dituztelako. Hizkuntza txikiak dituko ditugu hori kontua egiten. Esaten zuen, munduko hizkuntza txikiek dakaten arrisku handiena, heriotza arrisku handienean jartzen dituen kontua da, hizkuntza komunitatea bera ez dela ados jartzen eredu bakar bat lortzeko. Eta imaginazazue, eredu bakar bat ezpagendu, euskaldun berri ez ere egingo lukete. Ez da bakarrik gure artean euskaldun hori konponduko dinak. Baina, zikasiko duzu, ondarruko euskera da gero nora joango zara. Ezingo litzateke gure gaurko egoeran irustez Aresti bat gabe ez da ulertzen. Beste zerbait zenbatzen. Benetan, esaten dizudan ez dut, aitzaki bezala erotzen hori benetan zinisten dut. Beraz. Bai, parkatu. Bueno, honela dugu. Bueno, ez dakit, hemen filminak ikusi behar dira jarraitzeko, beraz, parez daitezke ikusteko moduan da, zerbaitek biztaz topatzen bat dizuet, orain daukazue abagalgunea, ematen dizuet denbora lekuz aldatzeko nahi da. Zera, tortiko lizbatarra dutuko duzu. Beno, dakizkigun gauzak, baina errepasatuko ditugu, Aresti zeukan familia zan, ama abertzalea baina euskalduna etzana, eta aita euskalduna baina abertzalea etzana. Eta horrek Arestiri bere zerak sortzen zizkia. Baina, bueno, aitona mona guztiak euskalduna zituen, baina beraz, oso txikia zararik iziran, eta beraz, ez zuen haien galdik euskara jaso. Eta, bere biografia kontatzen digu, 12 urterekin erabaki zuela euskara ikasten hastea. Beraz, Aresti, erakusten digun beste gauza da, nik uste gure familia askotan gertatu, nire familia mentza bai gertatu zen. Nire aitona monen belaunalditik, nire gurasoen belaunaldira, hor, gerraren ondorioz eta gerrak frankismoak ekarri zuen politikaren ondorioz, kasi hizkuntzaren transmisioa eten zen. Hizkuntzaren transmisioa etetzea da hizkuntzaren kalera. Kasi etetzen, gure familian adibidez, nire aitaren partetik, nire anaibiziran, aitak euskaraz hitz egiten du, osabak ez, aitona monak bai, olako gauza gertatzen ziren, da Arestiren familia olako familia bat zen. Bera, Aresti euskara ikasten hasi zen, euskaltegiak existitzen ez ziren garai batean, da euskara batua existitzen ez zen garai batean. Ez bakarrik hori. Idazten zen euskarak, zerikusi gitxi zeukan jendeak hitz egiten zuen euskararekin. Beraz, ni saiatu naiz aurkitzen, ze metodo erabili zuen Aresti, paperetan, ze metodo erabili zuen Arestik euskara ikasteko. Bueno, euskaltzale bazkunak argitaratu zuen metodo bat, hau zen bakarrenetako bat. Ez dakit irakur dezakezuen, baina ekarri dut lehenengo horria, ikus dezazuen zer zen Arestik, behintzat testo liburuan zeukan hizkuntza eredua. Hori dana neologismoz beteta dago, eta saiatu zaitez euskara hori hitz egiten, Amoroto batera joaten, edo Lekitxo batera, edo Donosti batera euskaldunekin hitz egitera gara jartan.
Orduan, hau, eta postu naiz, info hauek zuk ekarri dituzu baita ere, Aresti ondo jabetuta zegoen horrekin. Nire ikusten dut behar bada, hau ja, nire espekulazioa ez dakit, baina pentsatzen dut, esperientzia honek asko markatuko zuela Aresti, eta behar bada horregatik zeukala Arestik hain garbi Euskara Batua bizi ala hileko kontua zela. Berak bere haragitan jasan zuelako, garai hartan Euskarak bizi zuen disonantzia, hau ez? Alde batetik, akademiaren Euskara, oso garbia, hain garbia ezen hitz egiteko kasi baliotzuena, eta bestetik, Euskaldunek erabiltzen zuten gauza zikin hori garbitu behartzen abeka berriz, garbitu hitza erabiltzen zen. Argi da, Arestik zeinen alde egin zuen apostu, baina hemen daude Amaiak egin dituen aikuak, Profeta bati poemakoak dira, gomendatzen dizuet poema hori berri dira guztia. Profeta bati, bereziki. Zergatik sartu oten dituen sudurrak hain kiratz txarreko zerregin honetan, baina zergatik. Ez nintzen ni ederki bizi Bilboko hirian, gaztelaniaz, hispanidadean. Komodo hau zen hori, zalantzagabe. Da horrelago, Gabriel Aresti segurola, mutil gaixoa, zergatik atrebitu zinen itxaso honetan, enplego txar batean zinaden metitu, horregatik ez zinen hemen ametitu. Bueno, gero bukatzen du gauza optimista batekin dire lehioaren ezaguarria bat ikasi bat. Orduan, oso gatsa zen, oso nekosoa. Baina orain ekarriko dizuet urrengo beste aldaketa bat egingo du. Eta erakutsiko dizuet, orain dela erakutsiko dizuetan ikerketa emaitza urrengo piminakoa, ez daukate urte bat. Eta harrigarriak dira, behintzat ni harritu egin haute beraz, uste dut zuek ere pixka bat harrigarri topako duzela. Eta eskure parkatu batzerakoa. Hau da, guazen azkio. Asmatu den gauza bat da, batek jaiotzetikoa ez duen hizkuntza batean pentsatzen duenean, edo hausnarketa egiten duenean, arrazionalagoa dela. Eta azalduko dut zuera esan edut dudan honekin. Eta horretarako, hemen pentsatzen dut honen izena ez dudala idatzi behar, horregatik ez dut idatzi. Mandela jaunak daukan aipu oso ezagun bat ekarri dut. Zuzenean honek ez edikusiak. Mandelaren aipuak esaten du, gizon baten bihotza hitz egin nahi badiozu. Hitz egin jozu bere jaiotzetiko hizkuntza. Baina gizon baten buruari hitz egin nahi badiozu, hitz egin diozu berea ezkai hizkuntza batean. Bai, baina horrek badu bere huelta. Eta zein da huelta hori? Bueno, aipo, ni natorren lekutik nator, beraz, beti saiatuko nahi zematen jatorrizko iturriak, nongoak ditan, etiazko iturria irakorri. Zer egin zuten ikertzailea hori? Hartu zuten, bueno, bi talde ekartzen dizkizuten, ingelesdun taldea, japonesa ikasten ari zana. Japonesa pasegiten pixka bat, baina etzen euren jaiotzetiko hizkuntza eta etziran elebidun sendo-sendoa. Hobetoz egiten ingelesez japoneraz baina, baina bat egiten nahikoa japoneraz. Eta beste talde bat, korear batzuk, jaiotzetiko korearrak, ingelesa ikasten ari direnak maila berean. Kapaz dira hitz egiteko, baina horrein kostatzen zaie, ez dira, ez genduk esango, elebidun peto-peto gaitasunatuko dira. Eta egin zutena izan zen, psikologian oso ezaguna den fenomeno bat bada, eta Nobel sari bat merezi zuen, hori Kahneman, hau aurkitu zuena. Eta hori da, gure funtzionatzeko modua, bizitza mutik garenean, gure burmuinarekin erabakiak eta hartu behar ditugunean, bereziki erabakiak hartu behar ditugunean, nola batzutan hartu behar ditugun erabakiak oso azkar hartu behar ditugun bizirik ataratzeko. Behar da, ez aurretara hoienean bizita ez du ematen, baino, milaka eta milaka urtetan guk erabakiak oso azkar hartu behar genituen, eta erabakiak oso azkar hartzen ditugu. Orduan badirudi, sistema bi ditugu guk gure burmuinean erabakiak hartzeko. Bat, automatikoa esaten zaiona, oso azkarra. Eta ez da okerragoa. Erabilgarriagoa da segunetan nahi. Hau ez da txartoa da ondo modu bat, eta modu batera o bestera. Modu automatiko horretan, gizakiok gorroto dugu benetan ditugun gauzak galtzea. Eta hain gorroto dugu hori ez den nahiago dugu ditugun gauzak ez galtzea, gauza berriak lortu gabe, galtzeko arriskoa baldin badugu beti saiatuko gara ez galtzen. Beraz, problema bera plantea dezakegu, modu batean A, modu batean B, eta problema azaltzeko orduan, naiz eta erabaki berbera dan, problema berbera dan, batean azalduko dizut zertzen irabaziko zenukeena. Eta bestean esaten dizut zer den galduko zenukeena. Azkenean, kontuak ateratzen badituzu, kalkuladorarekin berdin ateratzen zara. Baina batean, galera aipatu ditut, eta bestean,
ez ditut galerak aipatu. Jende gehienak, eta hau da Nobel sarioak jaso zen da, ekonomistek eta batez ere anuntzioak idazten dituztenez horiek ondo dakite hau, badakigu gure joera da beti automatikoki jotzea eta galerak saihestea. Harrigarria badirudi ere, ikertzaileek deskubritu dutena, eta atzetik etorri da lan pila bat konfirmatzen hau egia dela, da zure jaiotzetiko hizkuntzan ipintzen badizu Kahnemanen paradoja hau, egingo duzu Kahnemanek esaten zuena. Hau da, galerak ez ditut nahi. Baina, orduan, azkar ibiliko naiz, esan dizu ez Kristinka ibiliko naizela, hemen ikusten dituzuen irabaziak eta galerak, ikusten duzue galeren arabera esaten badizut egiteko, jende gehienak, baina irabaziak aipatzen baditut, bai. Ikusten duzue, berizkuntza horri begiratu behar dizu. Problema berbera, ingeles dut alde bati, baina japonieraz ikintzen diete, euren jaiotetik hizkuntza ez dana, eta ikusten duzuen, efektu hori desagertzen da. Arrazionalak dira, eta zehazki begiratuko dute zer den azkeneko ondorio. Eta konprobatzeko ez dela, ingles eta japonesaren arteko gauza, beste hizkuntza talde batzuk egin zituzten, amerikartzen dizuet beste bat. Korearrak, ingeles ez erabakitzen, edo euren jaiotetiko hizkuntzan erabakitzen. Zergatik hau, burmuinak bi sistema horiek ditu, bigarren hizkuntza erabiltzen duzunean, ikusiko dugu gero, zure burmuinak lan handiago egin behar du, eta ematen du lan handiago egite horrek behartzen zaitula modu analitikoa pasatzea. Hau da esaten dizuet, ez dauka urte bat, oso azkar azten hasira. Beraz, guazen atzera, hau orain espekulatuko dute, nola guazten foro zientifiko bat egingo ditut normalen egiten ez ditugun agerian egiten ez ditugun espekulazioa. Gero gure ikerketa egiteko ipari jaramon egiten dugu. Apostuak egiten dugu. Kefaltza daitezke, eltzen da momentuan non Arestik badauka euskara maila bat, baina honelako pertsona bat da. Eta nik pentsatzen dut, behar bada, faktore txiki bat, Arestik bere garaian eukizuen ikusteko habilidade hori, gareko jendeak ikusten ez zituen gartza, ez zote zen, txikizkintxo batean efekto honetatik etorriko. Baina baita ere eskaintzen dizuet, ez dakit euskaldun berririk edo hemen dagoen, kontsolamendu modura, badaukagun joera bat pentsatzeko, ikasten ari zarenean edo euskara hizkuntza bat oso ondo ez dakizunean dana dela txarra, edo ez dakit, dana ez da txarra, honek badu bere abantaila txikia. Eta honek ikusiko duzue, uste dut, hemendik aurrera, honek ekarriko ondorio asko, alor askotan ikertzen ari dira. Guazen ikusten behar, lehenengo hizkuntza, bigarren hizkuntza, beste ez Kristin bat. Burmuinan zer gertatzen da elebiduna zarenean. Burmuinari asko inporta dio noiz galdera. Eta orduan, hizkuntza oso gazterik ikasten dituzunean, hizkuntza bi, gazterik ikasten dituzunean, hau da, egoera, hor, ikusten dituzue kolorez berdinak bata bestearen gainean, hor dira, horia eta gorria bata bestearen gainean laranja ematen digute. Gazterik, eta gazterik burmuinarentzako esan nahi du, 12 urte baino lehenago. Hor, gazterik azten baldin bazara, hizkuntza bi horiek bata bestearen gainean doaz, horrek esan nahi du zure burmuinak ia eraberean prozesatzen dituena. Oso azkar prozesatzen dituzuria. Baina, 10 urtetatik aurrera ikasitako hizkuntza, ikusten duzuen bezala, burmuinak badu joera da, horiek berezita eukitzeko. Baina ez bakarrik berezita. Gertatzen dena da, zure jaiotzetiko hizkuntzak oso kortez kopuru gitxi erabiltzen duela, baina bigarren hizkuntzak behar du burmuintzati gehiago. Horrela gordin gitzen dute. Burmuintzati gehiago behar du. Burmuinean, esparru txikiak esan nahi dut zu oso eraginkorra zarela eta oso azkarra hori egiten. Esparru zabalak behar dituzuenean esan nahi dut zure burmuinak lan handiago egin behar duela hori prozesatzeko. Beraz, honelako lanengatik badakigu ez dela gauza hutsala gaztetan, adibidez, gure hezkuntza sistemari begiratzen badiogun ikuste dut hori oso ondo egin dugula, gazteri, ume txikiei hizkuntzak aurkeztea. Eta hau, gure hezkuntza sistema sortu zenean, hemen behar bada jendeak ez zituen lan hauek oso ondo ezagutzen da, eztabaida handia zegoen, ez ote zan ume kalterako izango hizkuntza asko sartzea gazteri. Nire alorrean, mundu zabalean lan egiten duen jende guztiak esango dizun gauza da, ez dio kalterik egingo. Eta zuk nahi baldin baduzu helduaroan hizkuntza biek, burmuinari dagokionez gaitasun bera eukitzea, funtsezkoa da gazteri.
hastea. Beste modu batera izan ziteken, baina ez da horrela. Eta fijatu zaitezte, kuriosoa da, Aresti euskara ikasten hasi zen muga horretan ez zuzen bere. Beraz, nik ez dakit ze aldetara zegoen bera. Orain, beste zikrispintxo bat. Aldatuko dute, gure atentzio esparrua oso laburra da, batez ere zauten ez ditugun gaietan, eta hori izan dizuetanak zikrispintxo izango dira. Eta hau da, urrengo jakin behar duguna. Ze hau beste modu batera izan ziteken baitari. Orduan, ni hemen euskaraz hitz egiten ari naiz. Nik badakit hemen goteno elebiduna garela, hori imperatibo legal gainera, beraz, dara elebiduna garela. Euskaraz hitz egiten ari naizela, eta zuek niri euskaraz entzuten dirazuela, zuen gaztelania piztuta dago zuen dugunean. Beraz, zuen gaztelania ere funtzionatzen ari da. Aldrebes ere bai, gaztelania hitz egiten ariko bagina, zuen euskara ere piztuta dago itzarek. Eta orain erakutsiko dizuet jolas modura ekarri dudan gauza bat, zuek zeuek konturatu zaitezten nola, segun eta zeueratan hizkuntza biak dauden bata besteari horrela egiten. Eta ekarriko dizuet psikologian oso ezaguna den efekto bat, Stroop efektoa deitzen zen. Beraz, adi eta ez ditugu denborak neurtuko eta horrela bakoitzak egingo du alduen moduan eta bakoitzak sentitu behar duena. Lehenengoa, oso erresa, ez da Stroop efekto, baino kontrolatzen dut barri. Irakurri zaitu hori, bakoitza garrutik, oso erresa, oso zaila dutzen da, hau erresa zen. Urrengoa, koloreen izenak irakurtzeko esaten badizuet erresa da. Baina orain ni gaiztoa naiz eta esango dizuet beste gauza bat egiteko. Nahi dut, hitz bakoitzean, esan dezazuen, ze koloretan idatzita dagoen. Egin zazuen. Gatzago da. Konturatu zarete, gatzago da. Hitzak horrela egiten dizu. Baina, hizkuntza batean gaitza, ez da? Orain, gaiztoago. Urrengo filminan, eta bakoitzak egingo du berea eta sentituko behar du. Urrengo filminan agertuko dira hitz batzuk, baina ez ajola. Nik nahi dodana da, pentsa dezazuen, eskatuko banizuen, esaidazu ozen euskaraz, ze koloretan idatzita, zen da kolorea, ez idatzita dagoen hitza. Ulertzen da? Guazen, aber, zailago den, errezago den, ozen. Barrutik. Gatzago da? Bai. Gatzago da. Eta egin ezaken baita ere, atzera joan eta eskatzen dizuet. Gaztelaniaz ezaidazu kolorea. Egin ezakegu horrela. Beno, hau ondo egiteko pantailan hitz banaka ikusiko zenuke eta milisegundotan lortuko genduke zenbat denbora behar duzun kolorea esateko. Eta ikusten duguna da, elebiduna zarenean oso nahiko ondo detekta daitekeela hizkuntzietatik zein den nagusirik baldin badago, zebat daiteke jarrenek izatea, honen zaitasuna milisegundotan neurtzen. Guk laborategian gure doktorautzako ikaslei egiten dugu jolas bezala, baina neurtzen dugu. Eta orduan batzuk ataratzen dira berdin zentzu batean zein bestean, beste batzuei hau gaztelaniaz esatea gehiago kostatzen zaie, hau euskaraz esatea baino. Edo berdin kostatzen baldin bazaitzu horrela da. Hau ulertu da, ezta? Zerain egingo dugu, honekin beste buelta bat egingo dugu. Baina beste buelta eman baino lehen esango dizuet, erakutsi dizuedan hau ez dute Ameriketan eta asmatu, hau katalan batek eta euskaldun batek beste batzuekin elkarlanean aurkitu zuten, da hor dituzue, Albert Costa eta Mikel Santesteban, Mikel gurekin lan egiten du, eta Albert Costa Pompeu Fabra lan egiten du. Hemen dago egin zuten argitalpean, nazioarteko argitalpen batean, eta orain ikusiko dugu, ikertzaile hauek aurkitu dituzten beste, nire ustez oso gauza interesgarriak, elebiduna zarenean, zure hizkuntza horiek, eta zure burmuinak nola kudeatzen dituen ikusteko. Eta hori da, hau izan zen. Hartu zituzten, elebidun goiztiarrak, hau da, 12 urtetik bera espezifikatzen dudan alde hori, elebidun goiztiar talde bat, eta elebidun berantiar talde bat. Danak gaitasunatuko elebidunak dira, Hala, hizkuntza bien gaitasuna oso altu badakak. Eta orduan, H bat eta H izango dira, zure jaiotzetiko hizkuntza eta bigarrena. H bat, H bi. Elebidun goiztiarrek aldatzeko jaiotzetiko hizkuntzatik bigarrenera behar duten denbora, azkonak iradokitzen du behar duten denbora.
adibidez, Euskalduna bazara eta gaztenan nire ikasen baduzu, txakur esan duzu eta orain esan behar duzu mesa, eta zenbat denbora behar duzun aldaketa egiteko. Denbora bera behar dute, ikusten duzuen bezala, batetik bestera junda etorria egiteko. Baina elebidun berantearrek jaiotzetiko hizkuntzatik bigarrenera behar dute honelako denbora, baina bigarrenetik jaiotzetiko hizkuntzara pasatzeko asko denbora gehiago behar dute. Ematen du paradogikoa hasieran, ez? Zure jaiotzetiko hizkuntzara bueltatzea behar luke errezen. Baina ez, eta zergatik da hori, esplikazioa da pixka bat mekanikoa bezala egin dezake. Zu elebidun berantearra bazara eta hizkuntza bat nagusiagoa baldin bada benetan zure burmuinean, bigarren hizkuntza erabiltzeko lehenengoa nola biak beti piztuta dauden, lehenengoa nolabait zanpatu behar duzu. Eta hori esaten ziguten hori saber no ocupa lugar eta guzti hori ez da egia. Danak behar du oxigenoa eta odola eta orduan zure burmuinak indar handiagoa egin behar du hizkuntza nagusia nolabait bultzatzeko berutz bigarren hizkuntza ahulagoa den neurrian. Zenbat eta zure bigarren hizkuntza ahulagoa izan, indarra gehiago beharko duzu lehenengoa bultzatzeko. Eta horregatik lehenengora itzuli nahi zarenean, burmuinak denbora behar du hori desegiteko. Arregarria bedu hori, baina horrela da. Baina ez da hemen bukatzen kontua. Eta zer gertatzen da, elebidun talde bi hauek, eskiatzen baditut berdin honela, baina orain erabiliko dut hirugarren hizkuntza bat akiten adibidez gure ingelesa o frantsesa o ikasi duzun hirugarren hizkuntza bat, baina hain ondo ez dakizuna eta hain maiz erabiltzen ez duzuna. Zer gertatuko da? Egin zuen hipotesia? Begira zer gertatzen den. Hauei, hirugarren hizkuntzatik lehenengora pasatzea, askoz ahulagoa denez, oraindik denbora gehiago kostatzen zaie. Baina, hauek, berdin egiten ari dira. Elebidun goiztiarra hori ez die importa zenbat dakizun hizkuntza hori. Badirudi, truko bat edo sistema bat topatu duten hizkuntza batetik bestera aldatzeko, non ez duen importa zein den nagusi, zein den nagusi. Eta Zipristin honekin bukatzeko, hortik aurrera eta aurrera, ikerketa ez da sekula bukatzen, literatura bezala, sekula ez da bukatzen. Barkatut, bai. Deskubritu dutena da, Broca jaunak hartzen dutona, elebidun goiztiarrek hizkuntza bat batetik bestera aldatzeko erabiltzen duten burmuinaren esparrua dela Broca, deritzon, orain aipatuko dugu zen, Brocaren esparrua. Kitxo gara bera hemen dakazue. Baina beste elebidunek burmuinaren eskumako parte bat erabiltzen dute, eta parte horrek bai jaramon egin behar dio zein da nagusia, zein ez, eta horregatik dauzkate asimetria hauek. Elebidun goiztiarrek erabiltzen duten burmuinaren parte aldaketa hori egiteko da hizkuntza gramatika berezitu. Prozesatzeko burmuinak erabiltzen duen usketa. Eta Broca izena dauka, ekartzen dutze Broca oso nahiko eskualtzalea zan, eta euskarari buruz eta idatzi zuen, ez dakit bazeukan euskarari buruzko jakimina. Eta hemen dago Brocaren gaixo bat, eta Brocak bere aurkikuntza hori, bere 8. mendean egin zuen gaixo horri begira. Eta ikusten baduzue, ikusten duzu hori dana, apurtuta daukala gaixo horrek. Gaixo horrek zeukan Broca esparrua apurtuta. Zuei, ez dut nahi hori gertatzen, baina iktus baten bitartez, edo kolpe baten bitartez, Broca taltea jasoten duenean, gaizkitz egiten hasten gara. Eta erakutsiko dizuet, Euskaldunek Broca kaltetua dutenetan zer gauzan bota esan ditzaketen. Uste ezazuen benetan Broca dela gramatika kudeatzeko. Hauek benetazko Euskal Afazikoen benetazko esaldiak dira. Uste duzue, aditz morfologia adibidez oso gramatikaren gauza badana hitzak eta esaten dituzte. Baina gramatikaren kontu guztiak ze aditzen erabili behar dudan, ze denbora, ze pertsona, esaldiak ze antolamendu daukan, Brocak hori kaltetzen du, baina ez berdinetan. Bueno, elebidun goiztiarrek aurkitu duten truko itzela da, burmuinan lan bat egiten du hizkuntzarekin normalean jendeak egiten ez duena. Eta aurrera jarraitzeko, gauza bat, orain gara ez esango dugu, 15 urte, gauza oso barriak dira, zintzen 15 urte ez den beste. Duela 15 urtetik ona, 15 urtetik ona, ikerketa pila bat eginda elebidunekin, eta deskubritu da elebitasuna, eta milake por imperatibo legal, elebiduna garen guazen ikustera ze alde hon dituen, gizartean ikuste badugu jarrera bat pentsatzeko
txarra dala, hobedala elebakarra izatea. Pues ez du ematen, eta New York Times eta hori danak ari dira esaten, ez hobedalekin izatea. Hor dituztu hortan aritu izan diren ikertzaile batzuk, elebitasunak abantaila kognitiboak ematen ditu. Horien artean, sintometan hau da begarriena. Alzheimerrak joko bazaitu, jotzen bazaitu, elebiduna izan da Alzheimerraren sintoma, gaixotasuna hor dago, baina sintoma, jendea azten da laga ezkitza egiten duela, elebidunetan 4-5 urte beranduago agertzen dira. Orduan, elebitasunak ematen du nolabait zerbait neurodegenerazio prozesuan ez bakarrik Alzheimerren, bestetan ere bai, nolabait gorde egiten zaitu. 4-5 urte ez da gitzi, gorde egiten zaitu. Zergatik? Honengatik. Elebidunak bizitza guztian entrenatzen da gitza, egunean zehar pentsatzen zenbat aldiz aldatzen duzuen hizkuntza batetik bestera. Asko. Edo, gazteek, nik ere nire garaian egiten duten code switching zen teknikoa da, ez? Amak esan dit, que le dela tabarra loz, osabak ezkio, hori, hizkuntza batetik bestera. Askotan pentsatzen dugu, jendeak egiten duela hori hizkuntzak ez dakizkilako. Hori egin ahal izateko, ondo jakin behar dituzu. Lehenengo mailako euskaldun barri batek nekez egingo du. Lehenengo gauz euskaraz esan da, gero gaztelaniara pasatzen ez, baina ez da hori, esaten ari izena. Esaten ari izena da, hizkuntza bietan. Bizitza guztian zer gimnasia hori maiz egiten dugulako, azkarrago egiten dugu, ariketa bat ematen digute, ez? Begiratu koloreari, eta kolorearen arabera sailkatu hau da. Eta orain, figura berekin esango dizut, orain formaren arabera sailkatu behar dituzte. Horrek denbora bat eskatzen dugu ginen, plan aldatu behar dut. Elebidunak asko azkarrago, milisegundotan asko azkarrago egiten dute. Eta ikerketak erakusten duena da, ariketa hori, horrek ematen dizula neurodegenerazioaren aurrean abantaila bat. Eta harrigarria badirudi ere, hau oso lan horitzen batean agertu zen, hori ere orain ikatzen ari da, 7 hilabeteko aurretan, oraindik hitz egiten ez duten aurretan, detektatzen da. Ingurune elebidun batean human dauden aurrak, eta ingurune elebakar batean human dauden aurrak. Orain ezin oso lan polita da, nahi nuke detaile guztiekin azaldu, baina ezin dut. Eta hor ja, aurkitu zuten, ingurune elebidu batean azten ari ziren aurrak, oraindik hitz egiten ez zutenak, ja bazaukatela abantaila hori. Nire hori arregarri egiten zen. Beti esan ikerketa egiten dudala, harritzen naizelako, beste las nuke, aspertu bat. Eta azken zipristina, akasetan baitzerako, eta ikusten da aspertu nahi, elektrizitatea. Urmuina makina elektrikoa da, hori jakingo duzu, elektrizitate bitartez funtzionatzen da. Elektrofisiologia deitzen zaio, neurotransmisore, azkenean sortzen dutena seinale elektrikoa da. Eta azkenean zure burmuina da, seinale elektriko pila bat abizau, baina pentsatu behar duzuen, unibertsua bezain komplexua den gauza bat dela, burmuina, mezu elektrikoa iregiratzen da. Baina, bada modu bat, holako txano bajantzita, gupalago makina badakagu, zein azken zipristina da, hemen egiten den lanean ze gauzak aurkitzen dugu zipristinak, zaituzten da aspertu nahi. Olako txano bajasten duzu, eta hor daitezke gure laborategian parte hartu nahi baduzue, ariketa bat jarriko dizuegu, eta zure burmuinak sortzen duen elektrizitatea detektatzen dute. Zera hauek, bai? Eta sortzen dituzte uin batzuk, eta horien arabera gu gauza batzuk jakin ditzakegu. Hori bakarrik esaten dizuet, gainetik, zen ez nahi sartuko uinak eta bakarrik emaitza. Jakin behar duzuen gauzatxo bat. Hau jakin behar duzuen. Burmuinak gauzazko egiten ditutez. Zuk ez dituzu sekula jakingo. Zuk dakizkizun gauza dira burmuinak egiten dituenaren parte da. Orduan, askotan gertatzen da, eta guri laborategian baita ere gertatu zaigu, elektrizitatearekin honekin lanean ari zarenean, ematen diozu jendeari perpausa eta adibidez hau. Keparen aizpek egunkaria erositute gaur. Itzezik, pun, eta ariketa da. Zuzoaz irakurtzen eta gero esan behar didazu. Ondo alatxartu. Esaldi asko dira, Hemen errezago da. Ondo alatxartu. Experimento bat egin genuen, eta baldintza hau interesatzen zitzaigun. Euskaraz keparen arrebek, behar. Jakin egin, ez gertatuko da keparen aiztekin, erolako honekin eta jaiotzetikoa eta ez jaiotzetikoa. Ez ez gertatu zen. Botoiak ematerakoan, denek, uste dut pertsona batek bakarrik,
denek eman zuten ontzat hau. Gero beharra da konturatuko ziren etzela, emanera ontzat eman zuten. Baina, jaiotzitikoen taldean, Burmuinak, eman zuen perpaus agramatikala irakurtzen edo entzuten dituzunean Burmuinak sortzen duen seinala. Eta Euskaldun Berri talde batekin ari ginen, Euskaldun Berrien taldean etzan hori zatu. Interesatzen zen, jakin dezazuen, zuk askotan igual esango duzu, hau ondo dago. Igual zure Burmuinari beste zerbait iruditzen zaio. Hau da, jakin dezazuen zergatik egiten dugun lan, ez gara konformatzen dugu jendeak ematen dizkigun iritziekin. Jendeak ematen dizkigun iritziek askotan ez dute islatzen zer den gertatzen den. Eta ia bukatzen joateko. Boi, barkatu. Hola, gitxi gora bera ikusteko gauza bat. Hizkuntza bat jaiotzetikoa ez bada, hau da, lehenengo hizkuntza espaldin bada, Burmuinari inporta zaiona da, noiz ikasi zenuen, eta gero noski, zema iztasunakin irabiltzen duzu, hizkuntza bat erabiltzen ez baduzu, desagertzen da, ez? Eta orduan, aurkitzen duguna da, elektrofisiologian bertan, noiz ikasi eta zema iztasunarekin erabiltzen horien arabera, zantzu elektrofisiologiko ezberdina dauzkazu. Hori da guretzako ikertzeko lanabes bat. Hori lanabes bezala erabiltzen dugu. Edo beranduago ematen dituzu, edo ikusi duzuen bezala, aurreko filmina batean erakutsi duzuen, zure Burmuinak esparru zabalago bat behar du. Zenbat eta beranduago ikasi eta zenbat eta gutxiago erabili hizkuntza hori. Azken bat emango dizuet, hau saltatuko dut. Badakizu ergatiboa zer dan, ez ikusi dut irratian ere programa bat eman ipini diotela. Euskadi irratian ergatiboa zuekin arromitza. Bueno, bada ez bada. Euskarak bi hauek berdin tratatzen ditu, baina gaztelania eta gainerako hizkuntzak ergatiboak ez direnak, ez dute talde hau egiten baizik eta subjektua ditzen dugu talde hori. Euskarak beste antolamendua dauka. Gaurko gaia ez da hori azaltzea. Baina, guk aurkitu duguna, osaltzatuko dut, aurkitu duguna izan da, eta begira ze populazioekin lan egiten dugun, guk hartzen ditugu momentu zorrein ari gara jaiotzetiko euskaldunak eta jaiotzetikoak ez diranak, baina 4-5 urtekin, 5-6 eskolara gazterik, hasi dira euskara ikasten, eta esperimentua egiten dugun ordurako oso gaitasuna duela dakate. Ega dakate danak, eta gaineran bertan azterketa bat egiten diegu, eta elkarrizketa bat ikusteko benetan, nekez bere izen dituzula jaiotzetiko euskaldun batekin. Ikertu ditugun gramatikako atal guztietan, espero den bezala, berdin ataratzen dira, ez gero beste populazio batzuk konporatzen dituzunean ezain beste. Baina, aurkikuntza bat egin genuen, nahiko harrigarria, ergatiboarekin zer ikusi duena. Eta hori da, bi talde hauek, eta esaten dizuet, laborategira datozenean, nik askotan ez dakit nordan jaizotikoa eta norrez, holako gaitasunatuko dira. Bueno, maikarik eta egin behaztituzten. Danetan ikusten duzuen bezala oso antzeko datoz. Ze hauek estadistikoki ez dira esanguratsuak. Baina, ergatiboan, esaldi batzuetan esan behar zuten hau ondo dago eta gauzti dago, ariketa horretan bakarrik, izartxonek esan nahi du bere hizkuntza esanguratsua dela, ariketa horretan bakarrik bere hizkuntza bat ateratzen zen. Baina, horrekin batera, elektrofisiologiari begiratzen diogunean, eta hau esin beharko didazu, ez dakit ikusten duzuen hemen, igual argiari dago, baina, bueno, fijatzeko gauzak dira, hau, eta hau, eta nire hitz hartu beharko duzuen, ez dakizu ezan zuaten du, beraz, esplikatuko dizuen, eta da, jaiotzetiko euskalduna, zuk ematen, jaiotzetiko euskaldun bati, ematen diozu, perpaus bat, ergatiboa bat azaiona, eta atzamarrarekin ondo dagoela esan dizunean ere Burmuinak egiten du. Efektu espezialak zartzen dizuen, no? PSI detzen dugun komponentea, hau etzegoen ondo. Vale, eta hori da, ikusten dugun hemen. Batez ere hau, hemen buruaren atzean sortzen den seinale bat. Hau etzegoen ondo. Euskaldun hau bakarrik baldintza horretan ez beren jokatzen zuten. Hau da, euren Burmuinak detektatzen zuenean etzegoen ondo, sortzen zuen seinalea ez berdina zen. Beno, orduan, zer iradokitzen digu honek? Gero, jaukatzen dut. Zer iradokitzen digu honek? Badagoela hor zerbait, badakigu giza hizkuntza oso antzekoak dira, gauza asko amankomunean dituzuen, izan denez beste batzuk ez. Eta euskarak dituen ezaugarri tipologikoen artean asko ditu oso bitxiak direna, ez da bitzekoa duen historiagatik, baina ergatibotasuna adibidez euskarak bakarrik dauka Europako hizkuntza guztia. Eta
ergatibotasuna bai da marka tipologiko bat hizkuntzak asko bereizten dituena. Eta ematen du, hau, ez zure burmuinarentzako, esaten zuen, euskaldun hauek ganegatik euskarak ezagutua. Burmuinarentzako, ergatiboaren, hau, ikastea ergatiboak nola funtzionatzen duen, edo oso gazterik egiten duzu, edo zerbait beste modu batera kokatzen du burmuinako liburua. Dut honekin, azpimarratu nahi dut, ez naiz esaten ari, jende honek entzekienik, jakin badak ez jakitea da, erabilera. Baina buruan nola ipinita dagoen, ez berdina da. Eta guk egiten dugun lanean, momentu honetan, asko da ikustea egiazki zer den zaila. Ez iruditzen zaidalako, ezik eta egiazki zer den zaila. Eta aurkitzen duguna da, deigarriena hau da, aurkitu ditugu beste gauza txiki batzuk, baina deigarria topatzen dut nik pentsatzen nuen, gauza zail bat izango zala, naiz ni euskaltegietan eta irakastea, bat, hola, atzamarrekin ibiltzen gara, ibiltzen ziren nire ikasleak, aditzen tauletan zehar, zein gaztetenetan bizkio, batek pentsatzen du aditz morfologia izango dara euskararen zantzu zail bat ikasteko. Ez da. Behintzat ez da guk ikertzen ditugun euskaldunentzako. Kontra, kasu marka, igual pentsatuko zenuk ez dela zaila, hori bai da zailago ikasteko eredua zein dan, baina baita ere burmuinak behintzat gaztelania baldin badazu burmuinak sartzeko. Eta bukatzeko, laburretan hartzen dut ilustratzen, ematen zaidan denbora baino gehiago erabiltzea, hemen badago, eta berriz literaturarekin lotu nahi nuen, hau, igual ezagutuko duzu, hau, atxagaren hitzak dira hauek, baina haikua berez, del Fatah Hilitorena da, eta liburu hori da, Thou shalt not speak my language, eta hizkuntzari buruzko liburu bada, hausnarketak dira. Eta bertan, idazten honek egiten du hausnarketa bat, egia dena, baina egia da ikuspunto neurozientifiko batetik, horregatik ikatzen zaita. Egia da. Hitzak, xauiaren kontrakoak dira, zergatik hitzak eta hizkuntzak. Zenbat eta gehiago erabili, eta inguruan zenbat eta gehiago geroz eta aberatsagoa da hitza. Hau da, zenbat eta gazteago ikasi, zenbat eta maizago erabili, eta inguruan zenbat eta gehiago ikasi, zure burmuinak orduan eta sendoago ekiko du hizkuntza hori. Beste modu batera izan zitekeen, behin ikasita, zure burmuinak gordetzen dut, ez da ezer pasatzen, bizikletan ibiltzea ezela. Ez da horrela. Eta gai honek eskatzen da, benetan nire azkerintza, zehibitzen zait, orain zen da gure erronka. Euskara batzea zen, garestiren erronka. Zein da gure erronka? Nire ustea balean, erabilera da gure erronka. Eta esango dizuet, nik eskatzen dagoen kontura. Gure ingurua. Batek berabiltzen du gehiago gutxiago. Baina pentsatzazue Bilbo batean, ni kaletik nabilela, zenbat aldiz aurkitzen dut gaztelania eta zenbat aldiz aurkitzen dut euskara. Inguruan, Eta zergatik inporta du horrek? Ez dugulako aukeratzen, fimatzen bazarete automatikoa daudana, orduan. Zu kaletik baldin bazoaz, eta ikusten badut zerbait gaztelania zidatzika, nik ez daukat aukerarik. Prozesatzen dut. Ez daukat aukera zateko, ez dut gaztelania prozesatu nahi. Beraz, oso importantea da, inguruan gabiltzanean, den zena, euskaraz eta gaztelania zagotea. Gure kartel lanetan, gehienetan bada, baina fimatzen bazarete askotan ez. Zergatik, elebidunak baldin bagara, lehenengo gaztelaniarekin toko egiten badugu, gure burmuinak hori prozesatuko. Eta beraz, euskara ez dut erabiliko, jarroi. Baina lehenengo euskararekin toko egiten baldin badu, nahi eta ez, euskara ikasten ari banaiz ere, nire burmuinak jarriko da lan horretan. O kontra, ele bakarra baldin banaiz, niri zein portari. Ezagutzen ez dudan hizkuntza hori, lehenengo, bigarren, ezkerretara o eskumatara egotea. Ez baitu prozesatuko, ele bakarra naiz. Oza, nire eskubideak ez dira urratzen inolaz ere, ez dira barazorik egiten. Kontra, ekosistema sozial batean, gizartean, alean gabiltzanean, ez bakarrik bata bestearekin egiten. Jatu daitezte zenbat aldiz egin behar duen gure burmuinak gaztelaniaren prozesamendua, eta fijatu zaitezte mendik aurrera, ze gutxitan euskararena. Eta nik uste dut hemen, bai dagoela, erronka bat, kontuan eduki behar duguna. Eta ez da inbeste leku ona euskarari ematea, paper batean ere. Ez da nire burmuinak euskara prozesatzeko eta euskararen gimnasia hori egiteko eskubidea eduki dezake. Eta iruditzen zait
benetan gauzak nola diren benetan jakiteak funtsezkoa dela, olako gauzek ze garrantzia duten jakiteko eta argudiatu ahal izateko zerbait diren garrantzitsua. Orain argian izan dut Pedro. Bueno, naia ipini dute galdera itia, baina Itziarrekin. nahi badu, eta bestela bihar arte. Bueno, asko animatu duzu jendea galderak egitera. Ja, ez? Bai. Horrela jarrita jendeari, kostatzen zaio galderak egitera. Bai, eta gainetik esan bihar arte. Zema denbora pasena dugu? Baina nik kalkulatu dut egitxe gara bera, zeberantuago hasi gara. Galdetu, nik esango dizu gauza bat, jendea badoa horregatik nago isilin. Baina iruditzen zait, pertsona batek hitz egiten duenean, niri gustatzen zait behitza, pentsatzen dut Amaiari ere gustatuko zaizkio. Lasai, Baina lasaitasun guztiak, baina izan dut, inok galderari baldin badauka, animatu zaitez, Egintza zuen, Bueno, nik orokorrean, esango nuke Arestiren poemakin topo egin nuenean, aldez aurretik izan behar dizut, etxean euskara erabiltzen genula idatzia ere bai, ez? Eta, kartak idazteko eta horrela. Eta oso komplikatua zen, ze ematen zuen ura ezintzala idatzi. Eta hainbeste arau eta hainbeste norma, ez? Mito asko zeuden euskararen inguruan. Orduan, Arestiren poemekin topo egin nuenean, esan nuen, zein errez, baina zein simple, baina horrekin ez dut esan nahi simplekeria, ez? Osa, gauza simpleak oso zaila dira idazten. Eta horrek zehatu nindun, ez? Erakarri nindun nola bait. Niaz, bai, hasitan nengoen idazten edo horrela, baino hori izan zen gehiena, ez? Bere poemak irakurri hain zuzen idatzia zegoen irakurlearentzako hain errez. Konturatu zaiten ni lehendabiziko liburua Axular klasikoak irakurtzen hasi ginen. Eta oatik bai, klasikoak ere bai, baina Arestiria klasiko badu hori, ez? Osea, hizkuntzan izugarrizko. Eta gero batuaren inguruan, horrek eman zigun bidea. Bai, orokorrean orokorrean oso nik izango nuke idazle dinamitzailea zela o kultur dinamitzailea zela, baina berez, ez? Orduan lagun komun batekin abisatu zidan eta esan zidan idazten jarraitu zure idatziak indarra handia dute eta hor Zeruko Argiako artikuluak argitaratzen hasi nitenen, bestela ez zuen ezagutzen 1967. Eta gero nik anaia dut poeta ere bai, eta ez dakit norekin esan zidan, holako omenalditxo bat egin dizuet leku batean da jartzen zuen neba arreba lasatarrak. Eta oain, hau prepatzen ibili naizenian, aurkitu dut esaten du horrela, Miguel Lasa gizona eta Amaia Lasa arreba. Emakumea. Barkatu. Ura gizona eta ni Andrea. Eta, esaten zu horrelako, eta keska zeukan gainea, eta gero ni badaki leteri,
oso laguna zuen Cezar Vitoria, baina den hori eola, pues niri karta abaneire esan zidan, eta beste batek eta abaneire bai, horrela zen, oso eskusa bala. Ni neu saiatu egiten naz. Hau era adibide bat da, bai. Osea, gure, nik uste dut, bai. Berriro bera egindako galdera, ez naiz konturatu oso ondo zer esan dizun, eta beraz erantzuna entzuterakoan ez dakit zer nolako galdera izan den, eta... Galdera errepikatzen. Ez dakit akustika dagoen, bueno, barri. Galdera da, ia ikerkuntza hauen emaitzak, heltzen ote diran, ez dakit zehazki zera biltzik duzen, heltzen ote diran erabakiak, hizkuntza politika edo hizkuntzako erabakiak hartzen diren lekuetara. Eta nire erantzuna da, saiatzen gara, ni behintzat ni neu saiatzen naiz. Eta esan dut hasieran, guk egiten dugun ikerkuntza guztia zuen diruarekin egiten dugu. Eta nirearekin, diru publikoarekin egiten dugu guk ikerketa. Konbokadetara guaz, Europatik, Madridetik, Euskal Herritik dara. Beraz, guk egin behar duguna da lana alik eta hobetoen egin, eta argitaratzen duzu kanpoan normalean, hori da leku zurruna. Eta zure lankideek, nazioarteko lankideek jakin dezaten, baina ni beti saiatzen naiz uste dut baitare, gero zu gizarteari kontatu behar diozu emaitzak. Ez diozu kontako detaile guztiekin eta alorreko aditu bati kontatuko zenioken bezala, baina jakinarazi behar diozu batez ere, bentsat ni saiatzen hasi egiten, nire iritziz gure gizarteari inporta beharko lizkiokeen gauzak, bentsat bai. Bai saiatzen gara zalietan, gero gu beti saiatzen gara argitalpenak ingelesez egiten diren arren, nolabait jakinarazpen hauek, emaitzak hau erako, euskaraz argitaratzen ditugu, Kaian edo Euskaron edo horrelako lekuetan. Eta ni neu bai saiatzen naiz, arrakasta eduki dezakezu gehiago gutxiago, baina bai saiatzen naiz esaten ze gauzak diren importantean. Eta adibidez hitzaldiaren bukaeran kontatu dizuedan hau bai da gauza bat, iruditzen zaidana jakin behar dela. Hau da, hizkuntz politika diseinatzen den lekuan, batez ere, fijatzen baldin bazara, estelako betetzen hori, eta oso gauza erresa da, eta merkea, diru berean egiten duzu, eta euskaldun hori mesede handia egingo liguke. Nire ustez. Nik galdera bat, ergatiboak guk, euskaldun zaharrak, ergatiboa zena gero ikasi dugu. Hombre, ergatiboa hitz tekniko bat da, hori da esatea. Ez, baina erabileran ere, nik ez nuen esaten emakumeek joaten dira. Ni beti... Ez, baina ergatiboa danean eta plurala danean... Hori batuaren gauza bat da, bardin da, bai, izan ez da, ni nire ama hizkuntzan bizkaiera da, beraz, nik akak egiten dut, ergatibo plurala, bai, baina nik jarri dute euskara batua zartzen dizuela dako gauza, baina morfema bera izan da ere, euskaldun guztion gramatika sistema ikertzen duzunean, ez dago aldakortasuna egonda, euskara ezberdinen artean, horretan ez dago aldakortasunik. Osea da, sistema ergatiboa dira, hitz egiten diren euskararen euskalki eta varietate denak. Beste gauza batzutan badira ezberdintasuna, baina horretan bai, parkatu ez dizut ulertu. Baina ze morfemarekin gauzatzen duzu? Bai. Baina landa guzti ere, ergatibo duna zara. Eta esan nion, zergatik ikasteko euskera. Eta berak esan zidan, behin ikasita hizkuntzan, ezeretik ikasi zuela gaztelanian, berak ez tezun oso txarra zera, frantzesa egiten eta gazetarita egin zuen. Eta beraz eten zuen, esan ziotela, halako zintasuna zeukala, eta ezin zuela,
bere burmuinaren gatik zerbait zeukalako ikasi euskara, ingelesa, frantzesa. Beraz, idazteko, idazten du, niretzat, zoragarri egiten du idazten verdadez. Eta baita hitz egiten. Baina ezaten ziren alako puntua zekat. Eta orain aukera bakaban zanetarako kazetari horren kasu bereziari buruz ezin dute zer esan, informazioa gehiago behar nuke. Gara izten zuen bakorra zela goan edo, kontu hori pertsona batentzat, baina ez lesio batengatik baizik eta pertsona batentzat ezakelako. Baina berak partikularki ez jendeak orokorrean. Kasu hori alde batera utziko dut, ez zaidalako gustatzen gehiagitz egitea ez dakidanari pertsona hori ez dut ezagutzen ezin dut kasu hemen. Baina bai esango dizut, eta hau ere beste erronka bada, nik uste dut guk ere horretan adi egon behar dugula, ez dut ekarri, baina dira hori ikerketaren, ez ezagunaren aurrean zauden puntu hori, ez zer da aurkitzen ari garen gauzak. Eta beste gauza bat ikusten ari dana, baina oraindik ikusi behar dugun nondik eta nora doan, ezintasunari buruz ez dut hitz egingo, zenik dakidanez, nik ez dut ezagutzen patologia bat, burmuinaren patologia bat, hizkuntzak ikasteko ezintasuna sortzen duena jaiotzetiko hizkuntza ondo hitz egiten baduzu. Ze horrek esan nahi du ez daukala, badago gaixotasun bat, baina zure jaiotzetiko hizkuntzari ere eragiten diona. Beraz ez dauka hori. Baina bai esango dizuet, beraz, aprobetxatuko dut zurea eta beste zerikusia duen zerbait kontako dizut. Eta hori da, ikerketan erronkan ikusten ari den gauza bat da, jendeak badaki, danak ez gara, ez daukagu gaitasun bera bigarren hizkuntza bat ikasteko, hori danok badakigu. Baina jendea ikertzen hasi da, zertan datza zergatik diren batzuk abilagoak bigarren hizkuntza bat ikasten, da beste batzuk ezain beste, zergatik da hori. Eta oso gauza interesgarriak ateratzen ari dira hor. Eta litekeena da, eta beste hitzaldi batzuetan bai ekartzen dut, baina hemen aukera bat egin behar nuen, litekeena da, hemendik orain hitz egiten ari da 2014, litekeena da 2024ean, hizkuntzak irakasteko metodoak egokituta egotea horretara. Ze ematen du hizkuntzak ikasteko modu ezberdinak daudela. Ez da bakarrik batzuk jaioagoak dira eta beste batzuk ez, interesgarriagoa da. Ikasteko modu ezberdinak daude. Eta oso litekeena da, hemendik ezain beste urtetara, pertsonak bigarren euskaltegira zoazenean adibidez, emango du zientzia fikzioa baino, esango du. Zartzen zara euskaltegian eta egiten dizute azterketa bat, horren arabera erabakitzen dute. Zuk hobeto ikasiko duzu honela, baina beste pertsona batek hobeto ikasiko du beste modura. Hori gertatzen ari da ikerketaren munduan. Momentuz asko ikasten ari da hori buruz. Eta esango dizut baita ere, dirudienez, gaitasun hori lotuta dago zure jaiotzetiko hizkuntzaren gauza batzuekin. Baita ere, ematen dut denok jaiotzetiko hizkuntza berdin hitz egiten dugula eta dana. Ez, hor ere badira, soinuak eta gauzak entzuteko burmuina bilagoak dituztena beste batzuk baino. Eta badirudi hor loturak egongo direla. Beraz, zalantza dut, esango dut baina, kazetari galdetu beharko zenioke, burmuinan ze ikerketa egin dioten ondorio horiek ataratzeko. Zenik ez dut ezagutzen lekorik munduan. Bai. Esango nuke, bai. Baina intrigatuta laganazu, esango duzu. Ez dut ezagutzen, aportasun. Arestire kasuan ez dela erraza metodoa, baina bera bazekan gauza garrantzitsu handi bat, eta bazen motivazioa. Bera sentitzen barrutik zerbait bazeukala berak, eta erabakizuela ikasiko zuen. Beraz, nire kasuan eta beste batzuen kasuan beterik erabaketatea izan dela haitzuzen ere hori, eta hori gauza bat. Beste gauza bada hori erabileraren lan. Gero eta gehiago Euskalde beto dugu arro askotan, eta jendeak lan egiten dugu, badian dugu, egiten benetan, baina ikusten da, ez dugula ikusten, aldi berean eta odontologia dela, aplikazio dela, kontua da, hizkuntza bat zertara, erabiltzeko bada, edo bizitzeko bada. Orduan,
orduan nire kezka da zuzen ere hori, eta bestaletik esatea, badakit mundu baina zuek fama duzue, euskaldu batzuk fama daukazuela, psikolinguistikan katalanekin batera aritzen zaretelako eta lan egiten duzuelako. Eta argitarra den arren, jendeak ez du ezagutzen zuek egiten duzuela, eta gehiago ez dagoela zubitik egiten duzuena hori ledro praktikan egiten dugunarekin, eta askotan ematen du aditok esan behar dugula horretarako eta ez da ez. Eta kontu izango nintzateke zer egin behar dugu kontagiatzeko, kutsatzeko hori ez, zuek egin duzune bitartean berba esaterako olerkariak eta zure gero, eta uste dut oso komplementarioak izan direla bi gauza horiek eta goratzeko Aristino zen, Aristino bada euskaldun peto bat, baina konsekuente, sakona, eta bihotzarekin bizi izena hizkuntza eta zer egin behar den hizkuntza batekin eta zertarako bizi behar dugun, eta euskalduna delako eta arba gaudelako eta gaur egun abesten den bezala esaten dugu, ez da. Eta orduan alde horretatik esatea zaila izan behar duela kombinatzea psikologia edo burmuinaren ezagupena eta bestatetik hizkuntza eta guztiz onuragarria den. Eta orduan eskatzea eta zuri usatzea eta dagokion ardurari esatea nahiko interes bat izango lukera, dirudua gehiago, lakuntza gehiago batea, zuek... Garai hauetan diru. Alde horretatik esaten dugu hori ez, eta beste gauza bat eta da relatiboa badakiten zaila dela eta nik dute niki izanetik hasi duan bitarteak gauzarik izatea esan dela ez zuzen ere hori hitz egiterakoan, baina ez lakarrik burmuina arazo negatibo ezik eta hartu dudalako bestaldetik ez garelako konturatzen nola erabile behar dugun eta gainera gara pasatzeko batetik bestera eta zaten seguten hasieratik hori guk euskaldun berri nuke itxulpena baina ez egitura egiten beraz karo, egiterakoan itxulpenak non ka. Baina hori zure burmuina da, esaten duz ez da burmuina. Kontatzen ari zaren guztia hori zure burmuinak egiten du, Hori dana da. Hori ez dela betzen, eta beste gauza bat lesio horren zer nola postopo jartzen dion buruak hizkuntzari. Ez uzuteko hain beste. A ber, lehenengo bakarrik izango dizut, eskerrik asko, eta gero, ni ikerketa egiten duen jendeak optimista izan behar du derrigor, bestela negozio honetan ezin zara bizi. Beraz, ni optimista patologikoa naiz, da horrela deklaratu izan naiz beti, eta uste dut, lehenengo ez da kasualitatea Katalunian eta Euskal Herrian ikertzea gai hau. Eta hori zergatik da, ikertzaile hori inporta digulako jakitea zer dagoen. Baina iruditzen zaikaro, ikerketak denbora luzea behar du, pazientzia handia behar da, eta lana osastiro egin behar da, eta berriro konprobatu, eta bar. Eta pazientzia berarekin, hartzen dut nik, ideiak zabaltzearena, ze horrek ere bede denbora behar du. Jendea ez da etorriko galdetzen. Nik uste dut, igual jendeak ez dakielako zer dagoen. Beraz, iruditzen zait, egiazki dala ikertzaileon erantzunkizun soziala. Hori azaltzea, eta eskatzen zaigun guztietan zabaltzea. Orduan egiten duzu, alduzu moduan, eta palki adibidez, sartzen bazarete gure taldearen web horrian adibidez, guk badaukagu hor, Facebook soslai badaukagu, eta guk hor argitaratzen dugu, ez bakarrik guk egiten ditugun gauzak, era errez batean, jendeak ikusteko moduan, baizik baita ere, beste leku batzutan egiten diren gauzak gure ustez hemen interesgarriak direnak, danetariko gauza. Orduan zu saiatzen zara zabalkundea egiten, bere denbora behar du. Baina, azkena, ez duze galde? Bai, brokarena da, hemen daukazu labur, ez gara oso berandu da. Hitz egin dezaket orduak, brokari buruz, baina oso labur. Hemen badaukagu brokaren esparrua da, oso interesgarria da, segaitxik. Gure burmuina, primaten burmuinaren oso antzekoa da. Eta evoluzioa dakizu oso konservadorea da, eta gauza guztiak gordetzen ditu. Eta asko reziklatzen du. Baina, broka eremu hori, da hain zuzen ere, gizakiok dugun gauza bat, primateetan aurkitzen ez dana. Zuk burmuina eremutan zatitzen duzu, komplikatua da, eta gorroto dut olain gordinkitze egitea, baina barkatuko dira zuen. Orduan, eremutan zatitzen baldin baduzu, badituzu, eremu guztietan badituzu primateak, txinpantzeak adibidez, gure lengusin urbilenak, badauzkate, eremu horiek guztiak, diferenteak izango dira, zirkunbalezio gutxiago dira, baina zer ez daukate, broka ez daukate. Eta brokan kaltea duzunean, broka esparruan oso txikia da,
brokan kaltea daukasunean, ez dakit inor ezagutzen duzuen brokan kaltea eduki duena, sintoma tipikoa izaten da, hizketa telegrafikoa esaten diote, baina ez dira telegramak. Hitzak erabil ditzakezu, baina ezin dituzu josi ondo. Gramatika apurtu zaizu. Badakit igual kostatuko zaizu hau sinistea, baina hemen dago gramatika, ez dara ingo diotola da. Eta apurtu daiteke oskustiz eta osoz, eta bakarri zara gauza hitzolteak esateko, edo ikusi dituzuen euskaldun afasiko hauetan, pixka bat kaltetuta zegoen. Dana normala zen, eta adiz laguntzailea zegoen, desastre bat egin da. Orduan, broka benetan da burmuinaren eremu nik fascinagarria topaten dut, baina gauza asko egiten ditu ez hizkuntza bakarrik, baina bai da gizaki egiten gaituen burmuin zatitxo bat, broka. Eta broka izena du, broka neurologoak 19. mendean lehenengo aldiz esan zuelako hizkuntza artikulatua, horrela esan zuen berak, gramatika adierazteko, hizkuntza artikulatuaren egoitza hor zegoen, eta horregaitik ondoren brokaren eremua deitzen zaio. Ez dakit honekin argitu dizua, baina sartu zaitez, interneten broka sartzen baduzu, interneten sartu zaitez eta topako duzu gauzik da. Bueno, eskerrik asko galderen gatik.